Eusko ikaskuntza udan egoikoetxea. Hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azken zapatuetan Bizkaia Irratia eta Eusko ikaskuntza elkarlanean. Jose Miguel Barandiaran gaur, horixe gure gaurko gaia. Aurten 20. urtemugea betetan da Jose Miguel Barandiaran hil zala. Barandiaran fundazioak berbaldi zikloa antolatu dau. Jose Miguel Barandiaran fundazioa, Jose Miguel Barandiaran eta Eusko ikaskuntzak sortu eben 1988an. Patronatu batek zuzentzen dau eta Eusko Jaurlaritza, Nafarroako gobernua, Arabako Foru Aldundia, Bizkaiko Foru Aldundia eta Gipuzkoako Foru Aldundia dira babesleak. Berbaldi ziklo honen asmoa ataungo jakintsuak itxitako ondare intelektuala eta gizatiarra eguneratzea da. Gure gaurko gonbidatua Jose Arregi Olaizola. Eusko ikaskuntza eta Bizkaia Irratia elkarlanean, hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azken zapatuetan, eta gaur be, gonbidatu berezi bat daukagu hementxe geure artean, bera Jose Arregi Olaizola da. Jose, egunon eta ondo etorri. Egunon, eskerrik asko, gonbidatzeagatik. Kontua da, aurten 20. urtemugea betetan dela Jose Miguel Barandiaran hil zala eta hori dala eta gogoratuko dugu berbaldi zikloa daukagula, hainbat lekutan Barandiaran fundazioak antolatuta. Horretan berehala sartuko gara Jose zeure baimenagaz, baina hasteko konta eguzu, zuzeu oso ezaguna zara, bai uinetan eta bai gainerakoetan Azpeitiarra zara, Parisen egin zenduan doktoregoa, Gasteizen eta Bilbon irakasle, aldizkariak, liburuak eta abar egin dozuz. Konta eguzu, Jose, oraintxe zetan zabiltzan? Bueno, lanaren aldetik, hori baldin bada printzipalena edo lehenengo izatekoa, funtsean deustun irakaslea naiz, eta, bueno, gero neure idazki txoekin egiten dut lan, mosteroko idazkia, gero baita ere lan desente ematen dit, erlijioen jakinduria deitzen den bilduma batek, Ibai Zabal argitaletxeak eta Deustuko Teologia Fakultateak elkarlanean ateratzen ari dira erlijio handietako idazki nagusiak euskaraz. Eta, bueno, nik jarri nuen hori martxan eta nik koordinatzen dut lana eta horrek bai denbora dezente eramaten dit.
hori gora bera, atara dozu hastia, atara dozu denporea, berbaldi honetan parte hartzeko. Berbaldi zikloaren asmo nagusia ataungo jakintsuak itxitako ondare intelektuala eta gizatiarra eguneratzea izango litzateke. Jose Miguel Barandiaran bera aitatuta, ataun 1889, 1989, lau berbatan Jose ez da erreza, baina gogoratuko zeuzkigu nor izan zen eta abar, horixe batez bere lana aitatuz, azpimarratu gurako geunke hasteko. Bai, bueno, Jose Miguel Barandiaran euskal kulturaren patriarka deitua izan da. Uste dut merezi duela izena. Berak esaten zuen izena duen guztia bada, eta ala deitzen baldin mazaio, zerbaitekati da, badelako da. Jose Miguel Barandiaran gizon jakintsua izan zen, hori azpimarratuko nuke lehenengo, gizon jakintsua, gizon apala, jakinduria eta apaltasuna batera doaz, beti arengan ere bai. Zientzialaria eta fededuna, bi gauza horiek ere batera. Zientziari eman zion bere bizitza guztia, 102 urte arte bizi izan zen, eta 18 urtetik hasita bere ikerketa lanean jarraitu zuen, 80 urte zituen arte. Bere arloa izan zen, bera batez ere etnografoa izan zen, hau da, Euskal Herriko mitoak, usadioak, kultura oroar, aintzinateko erlijioa, lehen euskaldunen ohiturak, arrastoak, hilerriak, trikuarriak edo dolmenak, monolitoak, kobazuloak, euskal herri osoa, goitik behera eta eskuinetik ezkerrera, ikertu, aztertu, arakatu zuen zorrotz, metodologia oso zientifiko zorrotzarekin, eta bildu zuen aztarna, euskaldun zaharren aztarna bilduma, erraldoia da, ikaragarria da, eta hori da merito nagusia. Euskal kultura zaharraren aztarna pila ikaragarria bildu zuela, horregatik da etnografoa. Etnologoa, da interpretazioetan zen asko sartu, baina bildu zituen aztarnak, lekukotasunak, oso ugariak dira, museo handi bat osatzen dute. Lehenengo berbaldia ataunen bere jaioterrian, Iruña Gasteiz, Bilbo eta Donostia jarraian. Berbaldi honetan, gogoratuko dugu, 3 alderdi nabarmendu dituzuela, ibilbide personala, bizijarrera, bere osteko euskal antropologia eta 20. mendeko zientziaren eta erlijio fedearen arteko lotura, 3 alde horrek azpimarratuko geunkez, Jose? Bai, lehenengo aipatu duzun alderdia, hau da, Jose Miguel Barandiarani buruzko zertzelada biografiko batzuk Jesus Altunak eskaintzen ditu. Jesus Altuna izango da seguru asko bera ere biologo eta paleoantropologo, hau da gizaki zaharren aditua, izateaz
gain eta irakaslea izanaz gain, seguru asko Jesus Altuna izango da, Jose Miguel Barandiaran hobekien ezagutzen duena, berarekin luzaroen eta gehien eta hurbilenetik lankidetza luzea, egunerokoa esango nuke egin zuena, eta, Jose Miguel Barandiarari buruzko aurkezpen bat egiten du oso jakintsua alde batetik eta xumea bihoztia bestetik. Eta bigarren alderdia Kontxi de la Rua irakasleak, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea da, antropologia fisikoa sailean, eta aurkezten du Euskal gizakiaren, euskaldunaren antropologia hori zer du berezia euskaldunak antropologia aldetik, etnia aldetik, kraneoari begira lehenengo, gero RH famatuari begira, gero, eta azken hamarkada honetan, beste ikuspegi bat garatu da, hau da, genetikarena ADN-a. Jose Miguel Barandiaran hasi zen euskaldunaren kraneoari begiratuz, garai hartan metodo horixe erabiltzen zelako, eta horrekin batera, 1950 urte inguruan, RH-a aztertzen hasi zen beste batzuekin, eta orduan horrela hitz egiten zen euskaldunen RH-a eta abar, gero zientziak garatu egin dira, eta gero genetika garatu da, eta ADN-ari begira ikusten da euskaldunak besteekin uste zen baino askoz ere lotuago eta harreman gehiago izan dutela. Baina hori azken urte hauetako zientzia izan da. Hori aurkezten du oso modu grafikoan eta ilustratuan Kontxi de la Ruak eta nik neuk esan duzunez, Jose Miguel Barandiaranengan zientzia eta fedea nola uztartu ziren edo arazo txorik izan bazen zertan izan zen. Hori da, zientzia eta erlijioa 20. mendean, Jose Miguel Barandiaranen kasua hori, berbaldi hori atondu dozu. Honen mamina, Jose, zein da, zer dela eta landu dozu gai hau eta azaltzen dozu gai hau, zientzia eta erlijioa? Bueno, hori da eman zidaten izenburua, ni saiatu naiz, ahalik eta gertuenetik gaiari lotzen, eta alde batetik aurkezten dut marko orokor gisa eta sarrera moduan, 20. mendean, baina lehenagotik eta orokorkiago, zertan bereizten diren erlijioa eta fedea. Eta zer arazo izan diren, arazoak izan dira. Baina zergatik baita ere ez lukeen inoiz izan behar arazorik zientziaren eta erlijioaren aldetik. Hori aurkezten dut aurrena, eta gero hori nola gertatu zen Jose Miguel Barandiaranen kasuan. Hori 20 minututan azaltzea, ez da erreza izango, horrexek, ez da? Horrexek dira zertzela da nagusiak. Hemen epealdia be garrantzitsua da, 20. mendea. Esaten esan dugu atarian, zeuek daukazuen helburua, edo berbaldi honekaz lortu gura dana, hau guzti hau eguneratzea dela, ez da, Jose? Bai, ni neuri daukokidanaz, ditiko naiz, ez da, iruditzen zait oso gogo eta beharrezkoa dela gaur zeredunon aldetik, ni zereduna naiz eta ni berez ofizioz teologa naiz eta orain ez dudan teologia irakasten, baina hori da interesatzen zedana eta idazten dudanean hori albertu nahi dut, eta teologo gisa asko interesatzen zait, zientziek gaur ze erronka
aurkezten dizkigute. Eta interesatzen zait baita ere, Jose Miguel Barandiaranen kasuan hori nola joan zen, ez da. Marko gisa nik aurkezten dut zera, eta iruditzen zait hori oso gaurkoa dela, gaurko ikuspegia dela. Zientzia eta erlijioa. Elkarren etxai dira, bueno, denok ditugu gogoan, historian zehar izan diren pasadizo tamalgarri batzuk, ez da, aipatu ditzagun Galileo Galilei, bere teleskopioa izarrei begira, eguzkiari begira jarri eta ikusi zuen, ordu arte Bibiliari jarraituz, uste zenaren kontra, etze bilela lurra eguzkiaren, etze bilela eguzkia lurraren biran, baizik eta alderantziz lurra zebilela eguzkiaren inguruan, ez da, eta horrek jakina teologoak eta santua guztiz astoratu zituen eta isilarazi egin zuten, gehiago ezin izan zuen horrelakorik erakutsi, baina oso ezaguna da, Galileo Galileiren erantzuna, bueno, onartzen dut, isilduko naiz, puede si mueve. Hau da, baina alata guztiz ere mugitzen da. Eguzkia ez baizik eta lurra mugitzen da eguzkiaren inguruan, etzekien eguzkia bera ere mugitzen, baina hori arrezkero deskubritu zen. Gero beste kasua Darwinek erakutsi zuen, hor ere kristauek betidanik fedearekin nahaztu dutenaren edo fedeko atal bihurtu dutenaren aurka erakutsi zuen mundua evoluzioaren bidez egin izan dela eta sortzen ari dela. Jainkoak ez zuela mundua, jainkoak edo bera etzen zituna eta berak ez zuen jainkoa, baina mundua ez dela sortu 6 egunetan eta ez egunean, baizik eta milioi urtetako bilakaera luzean eta oraindik bilakaera edo evoluzio hori martxan dagoela. Horrek sekulako astindua eman zion baita ere erlijioari eta kondenatua izan zen, sinetxi beharra zegoen derrigor ezetz, jainkoak 6 egunetan egin zuela, Bibliak kontatzen duen ezala, baina hor deskuido handi bat dago, eta nik hori agertu nahi dut, zientzia eta erlijioa elkarren etxai agertzen diren guztietan, gaizki ulertu dengatik dela. Edo zientzia fedearen arloan sartzen delako esanez, nik ezagutzen dudana besterik ez da egia, eta nik aztertzen dudana besterik ez da erreala, dago zientziak aztertzen eta ezagutzen duen beste realitaterik, hori bere metodoaz, eta ikuspegiaz aratago joatea da, hori positibismoa da, eta positibismoa zientziaren ukapena da, eta positibismoa azkenean dogmatismoa da. Eta berdin bestaldetik, eta gehiagotan egia esan bestaldetik, erlijioaren aldetik, erlijioak zientziarekin arazoak dituenean, beti da erlijioa zientziaren arloan sartzen delako. Esan ez, erlijioak daki mundua nola sortu zen, eta nola amaituko den, gizakia noiz sortu zen, nola osatua dagoen, erlijioak daki eta ez zientziak, jainkoak errebelatu digulako. Bueno, hori dogmatismoa da. Dogmatismoa ere, fedearen ukapena da. Hori aurkezten dut lehenengo markoan, ezta? Eta esaten dut azkenean, fedeak oso gogoan eta kontuan izan behar duela, garai bakoitzeko zientziak zer dioten, zer ez dela garaiko gizon eta emakumeei ezin die modu zinezgarrian fedea azaldu. Ezta? Nik ezin dio gaur inori esan, mundua 6 egunetan egina dela, edo gorputza eta harima bi osagarri desberdin eta bereizi
direla, edo jainkoak mirariak egiten dituela materiaren legeak hautsiz, edo horrelako gauzak ez dago esaterik, gaurko zientziak kontuan harturik, eta hori konklusio gisa hori ateratzen dute nire lehenengo atalea. Zientzia eta erlijioa, hausnarketa interesgarria eslako zalantza barik, zuek hausnarketarako bitartea berbaldien ostean be hartzen duzue, Jose, aurretik bideotxu bat eta gero berbaldia, ezta? Bai. Hori da bakoitzak lehenengo bideotxu bat oso ondo egina, oso politia ikusteko. Hor, Jose Miguel Barandiaran beraren irudiak eta hitzak elkarrizketa atalak eskaintzen dira, eta baita ere, bera ezagutu zuten 3 edo 4 elkarrizketa atalak esatabatzeko Jesus Altunagera. Eta ondoren gutako 3 interbentzioa, 20 minutu, eta gero jendeak elkarrizketa, edo galdera, edo komentarioak egin nahi baldin bat ditu. Hementxe agortu dugu, ia denporea, Jose, ia ez dugu esaterako denporarik auki, baina, eskerrik asko geurean egotea gaitik, azalpen honek emotea gaitik, eta zera urrengo batera arte. Oso ondo, eskerrik asko zuei, urrengo arte, agur. Jende gaztia da
dabila, etxetik urun lanila. Ezeran galdurik dela, itzul ditaike berehala. Jimbedi gure artila, hori goxoria horila. Jimbedi gure artila, hori goxoria horila. Xoritxua edegala, harina idia bezala. Gaztek begira dezala, azkar euskaldun odola. Jimbedi gure artira, horiko xoria horila. Jimbedi gure artira, horiko xoria horila. Xoriak egiten zaizkula, hutsegin gabe sekula. Lehenik bat, gero mila, sortak egiten istila. Jimbedi gure artira, horiko xoria horila. Jimbedi gure artira, horiko xoria horila. Xoria izan dadila, euskaldun gazten mudela. Mutikotan eskatila, ziauzte denak sorlekila. Jimbedi gure artila, horiko xoria horila. Jimbedi gure artila, horiko xoria horila. Jimbedi gure artila, horiko xoria horila. Jimbedi gure artila,